Haupa, Joseba, eguerdion, ni Markel naz, hemen Herrigoititik natortzu, eta hau Bizkaigan elkartea da. Gaur, ardiekin ibiliko gara eta ardi erruloa egiten ikasiko dugu. Etorri nirekin. Bizkaigan 189 urte sortu zen, hemen Herrigoitin bazeuden 3 baserritar, eta erabaki zuten, enbede bakoitzak bere ustiategia montatzea, 3 artean bat montatu. Orduan horrela, lortzen zutena zen, bai asteburuetan eta txandakatzen joatea, eta horrela ez izatea 365 eguneko lankarga bat. Oinarria zen, behiek hasi eralik eta ekologikoenean, produktua salmenta zuzenean saldu. Esnea saltzen hasi ginen, eta gero urtea pasatu ala esne kontsumoak bere egin zuelez, hasi ginen ja gazta freskoak eta bai gero ondoren bai jogurrak egiten. 2000 urtean ardiekin hasi ginen, eta gaur egunen arte ardiekin gabiz. Bizkaiganeko filosofia nik batez be ikusten dut elikadura buru jabetzan, bai pentsua bilatzen eta bai alfapa bilatzen ekologikoan, eta bai animaliekin eta naturarekin lan egiten dugun pertsunon zaintzan oinarritzen da. Behiak eta ardiak ditugu, baina gaur ardi buruz hitz egitera etorri gara, orduan ardiekin guk egiten ditugunak dira ardi erruloa eta bai ardi gazta ondua. Gure ardiak, ardi latxak dira, ardi latxa mutur gorriak. 300 bat ardi inguru ditugu, badakizu hartzainak inoiz ez duela esaten zenbat ardi dituen, nien ez izango gutxiago. Eta gure ardien maneiua oso estentsiboa da. Gure ardiak kortan bakarri pasatzen dituzte 2 inguru edo. Emeak badiran, etorkizunerako amak usteko uzten ditugu, rekria edo deritzona, eta harrak direnak gure etxeko lapikoetan edo labeetan jateko prestatzen ditugu. Gutxi gora bera ardiko litro eta erdi inguru edo ekoizten dugu egunean, goizean ardiak batu, eratzi, atera kanpora, arratzaldean berriro ekarri eta berriro eratzi, eta gauean berriro kalera. Ni ezagutu nauzue eta orain utziko zaituzte txiplasekin, Bizkaiganeko sortzaileetako batekin, erdi erruloa egiten. Hau da, ardi esneagaz egiten dugun rulo deitzen jakon forma horretako gaztai bat. Da, fermentazio latikoagaz egiten den gaztai bat. Lehenengo holan moldeetan, aldanik eta gitxien apurtute sartu. Ardi gazta nahi esan egiten dugu, betiko gazta ondue, gazta krema bat, eta ruloa. Bagabiz egiten bebai gaztai urdine egiteko batzuk. Ardi esnea ez daukagun sasoien, uste genetik aurrera behi esnea egiten dugu ruloa. Amaitu dugu lehenengo pausu hori, eta gero hau egongo da ordu batzuten hemen, desuretan, eta gero eukiko gu 24 ordu kamaran. Eta handik atera eta gero, moldetatik atara. Gazta azkenean ateratzen dinak, zapor ezberdinek. Gero jateko orduen ezberdin erabiltzen dinak, igual ruloa bere erabiltzen da bai ensaladan. Plantxan edo beste zehozer jarrita, amaitu dugu moldetatik ataratie, eta erongo gu Oreoko kamarara. Eta hemen itxiko gu egun bat Oreoan da gero emungo gotzeko gatza horrengo gunien. Hau da Oreotik gero ontzeko kamari edo maduraziokoa edo deitzen duzeguna. 3 bat aste eta hemen baseran atera jakon hori zurize, bai esaltzeko prest da. Joseba, hau izena dana, hemen Bizkaigan elkartetik, Herrigoiti herritik, ardi erruloa ikusi dozue, eta hurrengorako gonbidatzen dotzuegu behi produktuak ezagutzeko. Hemen Garazi nekazal eskolatik praktiketan etorriak etanik, agur bero bat botatzen zuegu. Gero arte!